Goizeko 7:30 dira, euria ari du. Bi autobus heldu dira Irungo San Juan plazara. 80 lagun daude zain, Iruñera bidaiatzeko prest. Nagore Lafaz, Irungo gaztearen hilketari buruzko epaiketa hasi zenetik astebete igaro da. Eta arrezkeroztik egunero biltzen dira, 100 lagun Nafarroako epaitegiaren aurrean, Nagore Lafazen zenidei babesa emateko. Euren babesa agertu nahi duten herritarrak asko dira. Eta hori delatan, Irungo udalak eta Irungo auzo elkarteek autobusak antolatu dituzte, bilkuran parte hartu nahi duten herritarrei bidaia errazteko. Bi mila zortziko San Fermin egunian hil zuten Nagore Lafaz Iruñean. Juan Diego Janez da akusatua. Ustez, berak hil zuen Nagore, honek berekin harremanak izateari uko egin ziolako. Bederatzietan heldu dira autobusak epaitegi atarira. Hotza egiten du Iruñean. Bidaiariek ondo dakite ezingo direla epaitegira sartu. Goiza kalean igaro barko dutela. Nagore Lafazen zenitartekorik hurbilenek ere arazoak baitituzte epaitegian sartzeko. Arantzazu Urreagam, Nagore Lafazenaren lengusuak, dio epaiketa psikologikoki oso gogorra izaten ari dela, eta eskerrak ematen ditu jasotzen ari diren babesagatik. Guk printzipioz gure asmoa zen etortzia epaiketa egitea eta aurkitu ditugu problema berezi batzuk ez genitunak espero da, jende asko etortzen nahi dela, familikoa ez dana eta gertatzen nahi dana da, kasu batzutan Irunetik datorren jendea eta baita gure familiko batzuk ere kanpoan gelditzen nahi diala. Orduan, hau den gogorrakin gaina problema logistiko hauek aurkitu ditugu, baina, eta bestela, aldegun bezala ordu guztiak hemen, denbora guztian hemen gaude, badiru hemen bizi gehala ja, eta egun batzuk erresagoak dira besteak baino. Bere lagunek edo hitzein izan dutenean, edo perituak eta gauza bada, eta beste gauza bada ja nire izebak itzen dunean, nina horren lengusua naiz, nire izebak itzen dunean, perituak itzen dutenean, autopsiarena oso komplikatua izan zen guretzako. Sensazioa, denetik, ze entzun ditugu gauza asko, gero demostratu dira gezurra dianak, baina entzuten dituzun momentuan mina egiten dizute, ez? Denetik entzun dugu, eta momentu batzuk oso zailak izan dira, oso komplikatuak izan dira, baina gure sentsazioa da oso argi dagola. Gure ustez eta proba guztiek erakusten dute zer gertatu den, zer izan den, berak esan dezake nahi duna, ze gaina berak eskubidea dauka gezurra esateko, ez du zertan bere buruan kontra testigantzaik eman beharrik, bere eskubidea da hori legez. Orduan, gezurra esaten ari da, eta hori badakigu danok, demostratuta dago, eta perito pila bat pasadia, eta denek demostratu dute ze gertatu da. Orduan, alde hortatik lasai, baina, klaro, epai popularra da, eta orduan beraiek gu bezala dira, ez dakigu beraiek ze pertzepzioa daukaten. Gure pertzepzioa da oso argi dagola, baina beraien ez dakigu. Egunero, eta ez bakarrik orain, 16 hilabete hauetan, Nagore izutenetik orain arte ditugun bilketa guztietan, kontzentrazio guztietan, egon dira beti. Guretzat hori da dena, ze gu famili txikia gea eta guretzako beraiek egotia, da dena guretzat. Beraien babesa eukitzea da jende askok oporregunak hartu ditu eta hemen egoteko gurekin. Orduan hori da ordainezina, beraien babesa da guretzako momentu honetan indarra ematen diguna. Hemen indarra mantentzea nahiko komplikatua da, baina beraiek hor ikusita eta euripean eta dena eta leihotik behiratzen duzu eta hor daude eta egunero datoz eta txapo. Dena esker olioaragia jartzen zait. Eskerrak denei eta gaur gaina badakigu politikariak ere etorri diala batzuk eta eskerrik asko denei, klaro, noski. 10:00 dena dago prest, Nagoreren oroimenez lelopean bilkura egiteko. Epaiketak hedabideen interesa piztu du, eta asko dira epaitegiaren aurrean bildu diren kazetariak. Gaur bukatzen dugun honekin eta justizia lortzen dugun Nagorerentzat eta indarkeria generokin hiltzen duten emakume guztientzat. Eskerrik asko. Eguerdiko ordu 1:00 goizeko saioa oraindik amaitu ez bada ere, askok eguneroko lanetara itzuli beharra daukaten.
Hortaz, autobusak atzera Irunera biatu dira. Patxi Lafaz, Nagore Lafazenaren osabak, aitortu du epaiketa amaitzeko irrikitan dagoela. Eguneroko da, nahi jekinaz goizeko 6 jeiki, kafesne pixkat hartu, autobusea. Eta autobusian, venga, presa sartu jendie, hemendik gara azkarri biltzeko, ez du nahi izaten. Tego hemen barrura sartzen geha, anaia ilaundu pixkat, eta zabukatzen da nian, ordu batean, atera, autobus hartu eta itxea. Itxea joan eta nikan pinien bakarrik, gauza prestatu, bazkaldu, eta beste zabatzuk, enkargo batzuk eta imarra eta hola, eta hole bilinaz, azte guztia. Nio gabez lo oso gaizki. Oso gaizki, ezate baten esnatu, 3 ordutik gola esnatu itxenaz eta gaizki. Eta arnaz, aztin hartu ikan, eta oso gorra. Oinetzeko eta nahi antzeko ez dut ez esan naia. Eta hilo bantzako eta kuñata kanpun hiltzen da, asun. Nio oso gorra da. Eta hola, eta bukatzen da, eta pixkanaka azten gehan. Pixka lego pauso berdinen jarraitzen, pauso bideo hartzen dugun. Aste honetan jakinaraziko dute epaia. Bitartean, Nagore Lafazen zenide herritarren babesa jasotzen jarraituko duten.